Egunon guztioi. Liturgi urte hori amaiera emanez, Kristo erregearen jaia ospatzen dugu gaur. Bera da gure historiaren erdi muina, beraren ganagoaz, bera dugu helmuga. Gaur bere mailan biltzen gaitu, bere hartzai jarrera, bere zerbitzu gogoa. Bere maitasun gozoa geurea egin ditzagun. Eta guretzako eskaintza agertzen digu handikiro beste errege izatea. Gurutzea du tronu, arratzaskoa bere korua, berari aintza eta gorespen. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Gurutzea du Kristok bere errege aulkia. Berari begiratuz eska dezaiegun geure bekatuen barkamena. Jesus jauna, gizaki guztien salbatzaile zarena. Erruki jauna. Jesus jauna, gu guztiontzat gizatasun eredua zarena. Kristo erroki. Jesus jauna, guztion bihotzak zuregana erakartzen dituzuna. Erroki jauna. Erruki dakigula jainko guzti saltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
egin dezagun otoitz. Jainko algustidun beti erekoa. Diren guztien errege den zeure seme maiteari ezarri zenuen gauza guztien oinarri eta buru. Egizu onbera izaki guztiek, bekatuaren uztarpetik askaturik, zu zerbitza zaitzatela beti eta goretxi. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizibaizera gizaldi eta gizaldietan. Lectura del segundo libro de Samuel. En aquellos días, todas las tribus de Israel se presentaron ante David en Hebrón y le dijeron: «Hueso tuyo y carne tuya somos. Desde hace tiempo, cuando Saúl reinaba sobre nosotros, eras tú el que dirigía las salidas y entradas de Israel. Por su parte, el Señor te ha dicho: tú pastorearás a mi pueblo Israel. Tú serás el jefe de Israel». Los ancianos de Israel vinieron a ver al rey en Hebrón. El rey hizo una alianza con ellos en Hebrón, en presencia del Señor, y ellos le ungieron como rey de Israel. Palabra de Dios. Te alabamos. Hasta esa sueta ikus se chamur de jauna. San Paulo apostoluak Kolosarrei egindako gutunetik. Zenideok, eskerrak ematen dizkiogu aitari, argiaren erreinuan, beste santuentzat prestaturi dituen ondasunetan, parte izateko gai egin gaituenari. Ilunpearen menpetik atera gaitu, eta bere seme maitearen erreinura aldatu. Honengan dugu askapena, honengan pekatuen barkamena. Jainko ikusezinaren irudi da Kristo, zorkari guztietan lehen sortua. Haren bidez sortu zituen jainkoak, zerulurretan diren gauza guztiak, ageri direnak eta ez direnak, munduan eragina duten ahalmenak, nagusitzat, aginteak eta botereak. Sortua izan den guztiak, Kristo du eredu eta helburu. Gauza guztiak baino lehenagokoa da hura,
eta hari esker diraute. Ura da gorputzaren buru, Elizarena alegia. Ura da hasiera, hildakoen artetik lehen piztua. Gauza guztietan, ura izan dadin lehenengoa. Jainkoak nahi izan bai du, bere izaeraren betea Kristogan egotea, eta honen bidez, gauza guztiak berekin adizkidetzea. Kristok, gurutzean isuritako odolaz, pakeak eginez, zeruko eta lurreko gauza guztiekin. Jaunak esana. Jauna zoekin Jesucristoren evangelioa San Lukasen liborotik En aquel tiempo, los magistrados hacían muecas a Jesús diciendo: a otros ha salvado, que se salve a sí mismo, si él es el Mesías de Dios, el elegido. Se burlaban de él también los soldados que se acercaban y le ofrecían vinagre diciendo: si tú eres el rey de los judíos, sálvate a ti mismo. Había también por encima de él un letrero: este es el rey de los judíos. Uno de los malhechores crucificados lo insultaba diciendo: ¿no eres tú el Mesías? Sálvate a ti mismo y a nosotros. Pero el otro, respondiéndole e increpándolo, le decía: ¿ni siquiera temes tú a Dios, estando en la misma condena? Nosotros en verdad lo estamos justamente, porque recibimos el justo pago de lo que hicimos. En cambio, este no ha hecho nada malo. Y decía: Jesús, acuérdate de mí cuando llegues a tu reino. Jesús le dijo: en verdad te digo, hoy estarás conmigo en el paraíso. Jauna que sana. Gaur izango zera nirekin paradisuan. Jesus gurutziltzatua dago Golgota mendian eta alboan bi lapur ditu. Tradizioak bati lapurrona deitu izan dio edo Dimas izena jarri izan dio. Gaur ikusten dugu beraien arteko, Dimas eta Jesusen arteko elkarrizketa labur bat. Dimas, Jesus gurutzean dagoela errege bezala izendatzen du. Ez da lekurik ederrena pertsona bati errege deitu ahal izateko, baina hor Jesus
sufrimentu horretan eta neke horretan Dimasen ahotik erregetza hitza hartzen du. Erresa da, gure bizitzan dana harmonian, dana ondo dagoenean, Jesus gure jauna edo Jesus gure errege esatea. Oso erreza da. Baina gure bizitza puskatu danen, ezerreztanen ondo atera, neure proiektuak eta neure inguruko eta gertuko pertsona horiek faiatu didatenean, Jesus nire jangoikoa eta Jesus nire erregea esatea oso zaila da. Askotan, pasatzen zaiguna da beste lapurra egiten duena. Bate materi kulpa edo geure egonezin hori jartzen diogu. Eta lapur ona hori ez du egiten. Lapur on horrek aukeratzen du momentu hori beraren fedea azpimarratzeko, naiz eta momentu horretan hasi beraren fedea, baino zerbait handia hartzen du bere eskakizun horri. Gogoratu zaitez, jauna, zure paradisuan, zeure erregetzan edo zeruan joaten zeranean. Eta Jesusen erantzuna hauxe da. Gaur nirekin izango zara paradisuan. Es fácil decir o proclamar la fe cuando todo nos va bien, cuando vivimos en un mundo en donde nuestra vida es cómoda, no nos falta nada, cuando todos nuestros proyectos van bien, cuando todo nos sale bien. Es fácil proclamar que Jesucristo es lo más importante de nuestra vida y proclamar que Jesucristo es nuestro Rey. Pero es difícil cuando uno está roto, cuando uno está viviendo una cruz muy grande, cuando nuestros proyectos e incluso las personas más cercanas e incluso las personas de nuestra casa o de nuestra familia nos han fallado, o cuando nada sale bien en nuestra vida, que parece que cosa tras cosa viene mal. Es muy difícil decir, Señor, eres mi Dios. Señor, eres mi Rey. Nos sale no tirar por ese camino. Y si tiramos muchas veces es para arrojar nuestra frustración ante ese Dios. ¿Por qué no has hecho nada? Si tanto me quieres, ¿por qué no me has sacado de aquí? Si tanto amas a tus hijos y a tus hijas, ¿por qué esto que era bueno? ¿O por qué esta enfermedad de mi marido, de mi mujer, de mi hijo, de mi hija, no la has resuelto? Porque es que pensamos que el poderío de Jesucristo en ese trono de la cruz es un poderío que todo lo arregla. Pensamos o tenemos la concepción de Jesucristo como el solucionador de los problemas del mundo. Y el poderío de Jesucristo no es un poderío de solucionador de los problemas, es un poderío de amor. Es un poderío, es un gobierno de comprensión, es un poder de escucha, es un poder de respeto, es un poder de perdón y, en definitiva, hoy lo vemos en el Evangelio, que es un poder de acompañamiento
en el sufrimiento. No es nuestro Salvador, nuestro solucionador de todos nuestros problemas, es aquel que nos acompaña en nuestra vida, en nuestras cruces, en nuestros momentos de dificultad. Ese es el trono, la realeza y el báculo de ese Rey al cual hoy damos gloria. Es el trono y el servicio del amor para con cada uno de nosotros. Por lo tanto, si ese es el trono de Jesucristo, hoy Rey, nosotros que somos familia de fe en Él, también nos deberíamos de sentar en ese trono del amor, del servicio, del respeto, del perdón y del acompañamiento en ese sufrimiento que podemos estar viviendo o pueden estar viviendo los que tenemos cerca de nosotros. Pues eso le pedimos hoy al Señor. Eta aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aital guztidun zeru lurren egilea, sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandi jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernutara jetxi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo, eta jainko aital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, Zuzen dezaizkiegun geure otoitzak Kristori, berabita gauza guztien jauna eta erregea. Ako hartzain eta kide guztiak zaila deitazela beti gizadi osoa jagoikoaren gana gerturatzen eta Kristoren gurutzeaz denei bakekidea eskaintzen, eskadezaiogun jaunari. En todas las religiones y culturas emerge la semilla de Cristo y pueda darse a conocer en el mundo entero. Roguemos al Señor. Pekatuak, atsekabeak edo ezinak harrapatuta dauden guztiek Kristoren erreinuko askatasuna ezagutu dezaten, eskadezaiogun jaunari. En la fiesta de Cristo Rey del universo tengamos como meta entrar en la gloria eterna. Roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizu Jesukristo gure jaunaren bitartez.
Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Izadia zurekin adizkidetzen duen opari hau eskainiz, apalik eskatzen dizugu jauna, zeure seme Jesukristoren merezimenduei esker, eman herri guztiei batasuna eta pakea. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jauna zurekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak amatea jauna eta guzti santu jainko algustidun beti ere korri. Zeure seme bakarra Jesukristo gure jauna, poz olioz gantzutuz, betiko apaiz eta diren guztien errege zagaratu duzu. Geure erospenaren misterioa burutu dezan, gurutzeko aldarean bere burua opari garbi eta baketzailea eskainiz. Eta izaki guztiak bere menpeko eginik, zuri, jaun guztiz haundi horri, eskura eman diezaizun mugarik ez duen betiko erreinua. Egiaren eta biziaren erreinua, santutasunaren eta graziaren erreinua, zuzentasun, maitasun eta bakearen erreinua. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen, nagusitzekin eta zeruko talde guztiekin, zeure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu,
de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztigo kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztigo kontatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue gau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure ita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan jauna, ere egun mundu honetatik zuregana eraman duzun, Miren Uranga zeure zerbitzaria. Heriotzan zeure semearekin bat egin duenez gero, piztuaren ere berarekin bat izan dadila. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Antjon, Guadalupe, Miren eta Inmaculada, Jesus, María Jesús, José, Juan Cruz, Sabina eta Jose Mari, Maritxu, Rosario eta Jose, Gorostola Urbi eta familian hildako zenide guztiek, Agustin, Maritxu eta Maria, Zubimendi Lopetegi familian hildako zenide guztiek, Martikorena Arrizabalaga familian hildako zenide guztiek, Sesma Izpurua familian hildako zenide guztiek, eta Mari Carmen eta Jose Angel. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizakizki guarrengu guztiok betiko bizi eritsi ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorritzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Amen.
Zuri jainkoa ital guztidun Espiritu Santuarekin batean. Ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea. Eman batasuna, errage bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea alkarri.
Hemen, Angoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak.
Egin dezagun otoitz. Betiko biziaren ogiaz janaritu gaituzu jauna, egizu diren guztien errege den Kristoren ezaneko izateaz posten garenok, berarekin zeruko erreinuan betiko bizi gaitezela. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jauna zurekin. Eta bedenkatzetzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, eskerrik asko gaurko elizkizun honetan Mari Carmen organista, Agustin eta korukide guztiei. Eta baitare, eskerrik asko gaur hemen izan zeaten guztioi. Zaindu zaitezte eta egun edo igande eder bat izan dezazuela.